Kiroli gabe geratu gara, hauxe da hauxe faena, kalean eta eskolordutan, lagunak dira onenak. Mari Domingi eta Olentzero, basotik jaisten hasiak, gaixo daudenek behar dituzte musuak eta opariak. Ez negar erdi, gu elkarrekin. Ez negar egin, gu elkarrekin. Ayuntamine urrun ditugu, hauxe bai makurra dela. Eskerrak bideo jamadekin, asko poztutzen garela. Koronavirusa dakatena, guk zaindu behar ditugu. Sendatzen den gaixo bakoitzak, asko eskertuko digu. Ez negar erdi.